astunak eta gogoak eta badaude, baina hori da Iñaki Pelurenaren zat eta ideia nagusia, eta uste dut Gaskoia ere hori dela. Ez da bakarrik hizkuntza bat gehiago orain, baizik eta horretan ari garelarik, beste gauza batzu, beste informazio batzu, beste sentimendu batzu ere bil daitezke, eta hor bada ekologia puntutik biodibertsitatea ere aipatzen denean, ez dira bakarrik gaineko konzeptuak, baizik eta lehen ere aipatu du lujaldeetan, hobeto ulertuko ditugula orain Pirineotako herri tokien izenak, abizenak, eta hori bada zerbait, eta bereziki gutxi dira, seguraski, kalitatea handiko gizon emakumeak dira, beraz horiek ere beren duintasuna nahi izan dut, erakutsi kazetari soila nahi zen aldetik, eta gustora egiten ditut lan hauek, eta orain, denei, gaur naizez, abixatzatuz, eginkabeen leu. Horretik hiru hartxo, lehenik eta behin eskerrak Franki hona etortzagatik enprestu. Ekitaldi kulturala dago, ostiralean, zazpiretan, kontzertu pedagogiko bat izango duzue Euskararen etxean. Hurrengo hizkuntza, eta ja ikasturte honetako azkena, kurduera da. Apirilaren 20 eta 21ean, Birgul Yilmaz, ikerlari eta soziolinguista kurdu etorriko da, hitz egitera, hori 20ean, asteazkena eta 21ean, poesia errezitaldi bat egingo digu, gerra garaian jokatutako olerkiekin. Eta besterik gabe, bihar solasalean dago, Jose Maria Gerretxe Porotxekin animatzen bazarete, hemen izango da. Eta azkenengo garra, bukatzeko, Oier Euskaren etxean eta Gasteizko Euskara Zerbitzuarekin egingo da anitzak izeneko ekitaldi bat, Gasteizko hizkuntza aniztasuna ospatzeko eta praktikan jartzeko. Eta orduan, apirilaren 16an larunbata egingo da World Cafe edo mailinguru moduko bat, bakoitzaren ama hizkuntza mantentzearen garrantzia hitz egiteko. Eta berez edonor dago gonbidatua, berdin dio ze hizkuntza hitz egiten duen. Hemen daukazue fitxa bat, izena eman nahi duzue, kontzertu bat egongo da, Resientzu Lorena, elkar ezagutzeko dinamikak, eta espero dugu ahalik eta jatorri ezberdineko jendea gonbidatzea. Beraz, interesa duzue, hementxe izena bateko horria, eta besterik gabe, eskerrik asko Frank, zuek bihar arte eta ostiralera arte, eta bestela, apirilaren 20an,